Horretarako Jon Gotzon non dagoen asmatu behar da. Helburuzkoak erakuslearekin. Horretarako eta besterik gabe esamoldea. Kaixo lagunok, ongi ari zarete? Gaur helburua adierazten ikasiko dugu. Adibidez, nik euskara irakatsi nahi dizuet eta horretarako azalpen batzuk emango dizkizuet orain. Baina aurretik ikusi Beñat eta Ekiren bideo pasarte hau. Beñat eta Eki Gaztea irratia entzuten ari dira. Gaur ere Gazteako katilu mundial bat irabazteko aukera izango duzue. Horretarako gauza bakarra egin behar da. Jon Gotzon non dagoen asmatu. Hala da, Julen, gaur leku zoragarri batera etorri naiz. Bista politak daude hemen. Helburua adierazteko erakusleak erabilia alditugu. Hori erakuslea erabiliz, helburua adierazi nahi badugu, horretarako forma erabiliko dugu. Kasu horretan, zertarako galderari erantzuten diogu. Ikus adibide hau. Katilu bat irabazi ahal duzue. Horretarako Jon Gotzon non dagoen asmatu behar duzue. Zein da helburua? Zertarako? Katilua irabazteko. Hona hemen beste adibide pare bat. Irratiko lehiaketan parte hartu nahi dut. Horretarako aurretik izena eman behar dut. Zertarako eman behar dut izena? Helburua zein da? Lehiaketan parte hartzea. Beste adibide bat. Asko ikasi nahi duzue zuek. Horretarako ariketa asko egin behar dituzue. Zertarako egin behar dituzue ariketak? Helburua zein da? Asko ikastea. Orain oso maiz erabiltzen den esamolde bati erreparatuko diogu. Besterik gabe edo beste gabe esamoldeari. Esamolde honek aurretik ezer egin edo esan gabe bat batean egiten denari egiten dio referentzia. Edota ezer eranzteko ez dagoela adierazten du. Ikus adibide hauek. Orain besterik gabe hizlaria aurkeztuko dizuet. Ez dago ezer gehiago eranzteko. Lankideak beste gabe bideratik alde egin zuen. Bat batean alde egin zuen alegia. Egin aukera, nola osatuko dituzu esaldiak. Irratiko lehiaketan parte hartu nahi dut. Horretarako aurretik izena eman behar dut, ala lo egin behar dut. Aurretik izena eman behar dut. Asko ikasi nahi dute ikasleek. Horretarako mendira joan behar dute, ala ariketa asko egin behar dituzte. Ariketa asko egin behar dituzte. Urrutira bidaiatu nahi dut. Horretarako diru asko behar dut. Ala atsedena behar dut. Diru asko behar dut. Erantzun galderari. Nire lankideak bileratik arrazoirik gabe bat batean alde egin zuen. Nola esango zenuke hori beste modu batera. Lankideak besterik gabe bileratik alde egin zuen. Helburuzkoa hori erakuslearekin. Horretarako. Besterik gabe esamoldea. Agur eta hurrengora arte.